norbere herrian, norbere laguna aurkezle eta aurrean be hainbat ezagun. Eta gainera, inoskorik antolak eta onena izan da ben jardunaldi batzutan parte hartzen. Eskerrik asko ba, eta hasiko gara aurkezpenaz denporaz be justu 10 gabiz da. Bueno, abia puntua edo izango litzateke aipatzea hizkuntza bat, euskera dala, beste bat dala, ez dala komunikazio tresna edo ondarearen zati utz bat bakarrik. Guk reibindikatzen duguna da hizkuntza nortasunaren adierazgarri bat dala. Behar bada euskeraren kasuan gainera adierazgarririk nagusiena. Eta gehienetan be izaten da kultura bati atxikitako taldearen nortasunaren ezaugarria. Bigarren puntua edo izango litzatekena eta kontuan hartu beharrekoa da, hizkuntzen aniztasuna dela Europako ezaugarririk nagusiena. Eta gu bat batean egiten dugula bat ezaugarri horregaz, ez? Gurean zerbait, Euskal Herrian dinot, Euskararen eremu geografiko osoan, zerbait adierazgarri edo ezaugarritzat hartu behar badugu hori da aniztasuna. Eta bestetik, Eusko Jaurlaritzaren neurriak beti joango dirala edo momentuz behintzat Eusko Jaurlaritzak bultzatzen dituen neurriak doazela euskararen erabilera indartzera, garai berrietara euskara egokitzera, esparru barriak irabaztera eta ezagutza bermatzera. Euskarak euskal gizartean daukan tokia aipatzerakoan, lehenengo eta behin esan behar dana da, eta gainera nik uste dut ez dugula bildurrik izan behar hori aitortzeko, euskara dugula hizkuntza gutxitua eta gutxiengoarena, baina ez bakarrik sarritan esaten da eremu urriko hizkuntzak edo, ez? Lenguas minoritarias dana dalako hori, gurea minoritario edo gutxiengoarena izateaz gain, minorizada edo gutxitua be bada. Ez daukazalako ondoan daukazan gaztelera edo frantsesaren erabilera aukera bardintzuak. Eta pasatuko gara, denporaz be justu gabizanez eta gainera astirotxo itzein behar danez, egoera soziolinguistikoaren ezaugarri nagusiak edo ikustera. Egoera soziolinguistikoa aipatzerakoan, badakizue inkestak egiten dituela Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzak 5 urterik behin. Zergaitik, daukagun egoera soziolinguistikoan oinarrituta hizkuntza bultzatzeko, indartzeko, indarberritzeko neurriak ondo justifikatuta eta errotuta hartu ahal izateko. Azkenengo urteotan kontuan hartu behar dira gainera ezaugarri batzuk euskal populazioaren barnean. Eta horret dira jaiotze tasaren berakada, bestetik immigrazioa ziberria badabe eragina izango dau geroago eta gehiago batzen ditugun datu soziolinguistikotan, eta bestetik euskaldun berrien ugaritzea. Eta hori be kontuan hartu beharko da. Baina guzti hau esan da, zein da hizkuntza gaitasuna? Bueno, hemen daukazue hizkuntza gaitasuna Euskal Herri osoan. Eta hor, konturatzen bazarie, demostratzen da hasiera baten aipatu dutzu edan ideia hori, ez? Euskara dala hizkuntza gutxiengoarena, gorriz dagoen zati hau izango litzateke, euskaldun elebidunak osotzen duguna, kontuan izan gainera elebidunak garela, esan nahi dut, euskaldun elebakarrik egun ez dagola, euskera dakigun guztiok elebidunak garela bai gaztelerarekin edo bai frantsesarekin, eta gero badago zala elebidun hartzaileak edo elebidun hartzaileak esaten dugunean, adierazi nahi duguna da, euskera ondo ulertzen bada bebe, ez daukela erabiltzeko behar besteko trebeziarik. Hau da, erabiltzerakoan zailtasunak da bezala edo ez dabela erabiltzen. Hor kontuan izan behar da gainera, ez erabiltze horren arrazoiak gehienetan izaten direla gaitasun nahikorik ez izatea, baina badagola kopuru txiki bat, identifikatu ezin dana zenbakitan, baina pausua emon ez dauana. Hau da, kontuan hartzen badugu honeitariko gehientzuak edo danak euskaldun barriak izango dira. Orduan, hor gertatzen dena da, behin maila bat jasotzen da benean hor estankatuta modura pasatzen da bela garai bat, euskaldun barri horreik, eta ez da bela arrankatzen
aurrera begira. Hori komuna izaten da gainontzeko hizkuntzetan be. Pasatuko gara ikustera Euskal Autonomia Erkidegora pasatuz gero zelako aldaketa daukagun. Hemen ikusten duguna da elebidunak 30%ra ez garela heltzen. Hau Euskal Autonomia Erkidegoan, 30% heltzen. Eta elebidun hartzaileak barriz 11%. Eta erdaldun elebakarrak dira hemen be kopururik nagusiena. Zer esan daikegu hori kontuan hartuta, ondorio moduko batzuk edo atara daitekez. Eta hori da, hizkuntza gaitasuna kontuan hartuta, gaztelania jarraitzen dagoela datu horrein arabera, logiko dan moduan, estatus handiena izaten. Hau da, prestigio dun hizkuntza izaten. Euskara dala gutxienen hizkuntza, gutxitua dala, baina aldiz oso bilakaera positiboa daukala. Hau da, azken 20 urtetan daukagun izan dan egoerarik onena gaur egungoa dugu. Hemen daukazue hizkuntza gaitasuna lurraldeen arabera, apur bat konparatzeko lehengo datu berak dira, baina desglosatuta. Iparraldean zer dagoen, Nafarroan zer dagoen, eta Euskal Autonomia Erkidegoan zer dagoen, Orduan, ikusten dozue, azkenean elebidun masarik nagusiena Euskal Autonomia Erkidegoan dagoela. Gitxien Nafarroan 10% baino ez dira, eta iparraldean hor dago 24,7-25% heldu barik. Hemen aipatzekoa da, behar bada, Euskal Autonomia Erkidegoan azken urteetako bilakara ikusita multzo hau nagusitzen hasi izan dela. Batez be kontuan hartzen baditugu elebidun hartzaileak eta elebidunak danak batera. Kopuru hau geroago eta gehiago handiagoa da. Ez da oso nabarmen hasten dana, kontuan hartu behar da gainera aldaketa soziolinguistikoak egiteko edo izateko denpora behar dela, belaunaldiak behar dirala, baina posgarriena edo izango litzateke kopuru honetan euskaldunenak gazteenak dirala. Eta hori ez da gertatzen adibidez iparraldearen kasuan. Horrek zer esan nahi dau? Gazteenengan jarri beharko dala iparraldean neurririk nagusiena. Horrik bai dira jarraipena edo transmisioa bermatu izango da benak. Hemen daukazue adinaren eta lurraldearen arabera Euskal Autonomia Erkidegoko datuak, lehen aipatu deutzuedan moduan, azkenean kopururik nagusina, men Bizkaia ez dakit, ondo ikusten da? Bai, ez? Bizkaian esate baterako 16, behan daukazu esan kopuruak dira adinak, eta gorantz portzentaiak. Orduan ikusten badozue Bizkaiko kasua, bertan gagozalako, 16tik 24 bitartean hortze dago Euskaldun elebidunik kopururik handiena. Eta ja, hartzaileak eta elebidunak kontuan hartuta, gehiago dira elebakarrak baino. Eta horrek bai suposatu izan daikela, gaitasun honi ondoan erabilera eremuak ziurtatzen badautzaguz, horrek bai garantizatuko leukela, bermatuko leukela, benetan, hasieran aipatu izan dugun gutxiengoaren eta gutxitu izate hori gainditzeko modua. Gipuzkoan, orain dino Euskaldunen kopuru handiagoa da, eta hemen be, bardina gertatzen da. 16-24 urtera bitartekoen artean dago kopururik handiena. Kontuan hartu, hortik berako datuak inkestan ez dira labatzen, Gazteenak inkesta beti egiten da 16 urtetik gora. Zensoaren arabera egiten dalako, eta ez dagolako hortik berako daturik. Eta Araban, gitxiago izan da be, behar bada aipatzekoa da, zelako igoera izan dauan. Konturatzen bazarie, 65 urtetik gorako jenteak apenas daki euskerarik. Eta aldiz, 16-24 urtera bitartekoak, ja, esan daikegu, 50% inguruan, populazioaren erdi inguruan mugitzen dirala. Orduan, datuak baikorrak dira evoluzioari edo bilakaerari begira. Ez dira baikorrak egungo egoerari begira. Hori argitzi nahi dut. Batzutan gertatzen dena da, holako datuak eta emoten diranean, eszenario marabilloso bat edo jartzen dugula begi aurrean, eta ez dugu aiztu behar, datuak hobetzen badoaz be eta kopuruak hobetzen badoaz be, orain dino asko falta dala egiteko eta benetako normalizaziotik urrin geratzen garela.
Eta hemen daukazu apur bat konparatu ahal izateko bilakaera Euskal Autonomia Erkidegokoarena ekarri dut, besteak beste 81ko daturik eta ez daukagulako iparraldeaz eta. Eta hemen ikusten da pasatu garela 81an 23% eta 8% elebidun masa hori izatetik gaur egun 29% elebidunak eta 11% elebidun hartzaileak. Orduan, apurka, baina egia da bilakaera euskararen aldekoa dala, beraz gure aldekoa dala. Euskaldun hona dinot. Eta azken baten gizartearena. Ondorioak zeintzuk? Euskara galtzeko joera alderantzikatu egin dala. Alderantzikatu hitz hori ez nekian hor labur zelan sartu. Azkena esan nahi dodana da, galtzen joian hizkuntza bat, egin duguna izan da errekuperatu. Hau da, hiztunak galtzen joatetik, pasatu gara hiztunak apurka, baina irabazten joatera. Bestetik, horrek suposatzen da Euskaldunen proportzioa gero eta handiagoa dela, batez be gazteenen artean, eta hori da azpimarratu nahi neukena. Bestetik, erabilera bera be geroago eta handiagoa dela, hori bai, 10 urteko atzerapenaz gaitasunarekin konparatuta, eta kontuan hartu behar da gauza bat ala gaitasuna, hizkuntza gaitasuna hau da, nik euskera badakit, baina beste bat ala nik erabiltzen dut, ala ez dut erabiltzen. Eta erabiltzen ez dan horretan, zergaitik ez dan erabiltzen. Ez da erabiltzen, ez daukadalako norekin erabili, edo ez daukadalako non erabili, edo ez da erabiltzen, ez daukadalako prestutasunik, edo gogorik, edo danadalakorik. Eta gauza biak gagoz, Eta gero bestetik, importantea da jakitea baita be hizkuntzaren transmisioa, ama hizkuntzatzat euskera daukenen artean mantendu egiten dela. Hori, badirudi printzipioz logikoa dela. Baina, handitzen doa, eta hau importantea da, euskera eta gaztelania biak ama hizkuntza moduan daukesenen artean. Eta zergaiti eta importantea, kopuru horretan daukaguzanak diralako euskaldun barriak. Eta zer esan nahi dago horrek, azkenean, bikotean, gero aurrerago ikusiko dugu, baina bikoteak naiz eta euskara ikasia izan, apostu egiten dagoela euskera erabiltzeko etxean. Eta hori, batez be portaeren inguruan eta importantea da. Eta gero, inkestaren barruan egin izan zen beste galderetariko bat zen, euskararen normalizazioaren aldeko neurriak hartzeko edo, jentea prest dagoen edo, ontzat hartzen dituen edo. Eta galdera erantzuna oso positiboa izan zen. Horren aurrean, pasatuko gara apur bat ikusten hizkuntza politikarako ekintza bidea edo zein izango litzateken, datu horrein arabera. Inkesta, hor behan ez dakit hartu dozuen, erakutsi, hor behan daukazue totzoa, bertan agertzen dira euskeraz, gazteleraz, inglesez eta frantzesez. Eta, nik uste merezi dauala begirada bat botatzea batez benik jarreraren eta erabileraren diapositibak ez dutzu edaz jarri oso argi dagoz, beste eta gozan moduan, eta merezi dau begiratu dagizu esala, gitzi gora bera ikusteko bat atozela esandakoarekin, ez? Zeintzuk dira hizkuntza politika markatzerakoan daukaguzan oinarriak edo. Azkenean gehiengoaren borondatea onartzea edo errespetatzea. Hau da, ezin da gizartearen kontra joan. Gizarteak alde baterantz tiratzen badau, egin behar dana da hori errespetatu eta aldan neurrian jarreretan eragin. Eta suertez ikusi duguna da jarrerak baikorrak dirala euskararen ganako. Bestetik ekintza positiboa egitea euskararen ganako, eta zergaitik ekintza positiboa argi dagolako, ez dala nahiko kalterik ez hortaraztea edo oztoporik ez jartzea edo pegarik ez jartzea euskarari, euskarak aurrera egindagian. Hau da, ezer ez egitea euskararen alde edo euskararen kontra egitea, biak doaz euskararen kaltetan. Sarritan pentsatzen da, jarrera pasibo batek ez daukala efekto eskorrik edo negatiborik, hizkuntzen kasuan jarrera
pasibo horrek suposatzen dauana da hizkuntzak aurrera ez egitea. Orduan bakarrik eratzenako euskera biziberritu nahi badugu, euskeraren aldeko ekintza positiboa egitea. Gero, berezko hizkuntza moduan aitortzea, eta hau importantea da, legedian bertan be, estatutuan horrela dago onartuta ez, hizkuntza propio moduan edo berezko hizkuntza moduan. Eta nik uste dut hori aldarrikatu egin behar dugula. Berezko hizkuntza dela, euskal nortasunaren adierazgarri sendoetariko batala, sendoenetariko ez esatearren, eta eskubide osoa daukagula, eskubidea eta bete beharra be, esango neuke, erabiltzeko eta bere alde egiteko. Azken baten, aberazgarri dalako, eta ez doalako hori argi geratu daitela, ez gazteleraren, ez frantsesaren aurka. Osea, argi dagona da, euskeraren alde ez egiteak ez dakarrela ezelango onurarik euskerarentzat. Eta euskeraren alde egiteak ez dakarrela ezelako ezezkortasunik edo balio negatiborik inguruko hizkuntzetarako. Eta gero, ezinbestekoa dana da, erakunde publikoen eta gizarte eragileen arteko osagarritasuna bermatzea. Ezinezko da erakunde publikoak batetik ibiltzea eta gizarte eragileak bestetik. Ez badago hor osagarritasun bat bien artean, azkenean indarrak batu beharrean zatitzen baditugu euskerak gaizki eukiko da. Zeintzuk dira erronka nagusiak edo hizkuntza politikarenak, euskeraren estandarizazioa eta modernizazioa, hiztun barriak lortzea, euskerarentzat eremu barriak lortzea eta euskeraren ezagutza eta sustapena indartzea. Eta hori lortzeko ekintza bidea izango da batetik hizkuntza politika bateratua egitea, eta hizkuntza politika bateratua egiteko baditugu bideak, hor badago esate baterako akoba batzordea, hau da, herri aginten hizkuntza politikako lana koordinatzeko erabiltzen dugun batzordea, hor dago ordezkatuta Jaurlaritza, 3 aldundiak eta Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburutako udalak. Bestetik badaukagu euskararen aholku batzordea, eta euskararen aholku batzordean koordinatzen dira batetik herri aginteetako ordezkariak, bestetik hizkuntza gaietan adituak eta bestetik gizarte eragileen ordezkariak. Eta gizarte eragileak dinogunean ez dira bakarrik hizkuntza eragileak, izan daiteke kiroletako jentea, enpresetako jentea edo beste hainbat alorretako jentea. Aldala lortu nahi dana da gizartearen esparru guztietako ordezkariak izatea, ondo baloratu ahal izateko euskerak dauan tokia bere esparruan eta daukazan beharrizenak edo normalizazio batera heltzeko. Bigarren lanildo edo esango litzateke euskera planak sustatzea, bai erakunde publiko eta bai erakunde pribatutan. Hor kontuan hartu behar da euskera planak dinogunean, euskera plan horreik alde bi daukez. Bata, kalera begira egiten dan lana, hau da, enpresa batek edo erakunde publiko bateko zerbitzuak kalera begira botatzen dauan informazioa eta daukan bezeroagaz edo hiritarragaz daukan harremana euskeraz ere egitea, eta bestetik barrura begirakoa. Hau da, barruan enpresa baten edo erakunde baten edo danadalako baten zein hizkuntza, lan hizkuntza erabiltzen dugun. Horra aipagarria da gainera, geroago eta gehiago dirala euskera planak egiten ari diren enpresak. Eta zergaitik aipatzen dut hori adierazgarri moduan, azken baten lan mundua dalako sarri askotan ekonomiarekin lotuta dagolako eta hizkuntzaren prestigioa emoteko edo balio dauana. Eta gaur egun baditugu 126 enpresa, batez be gehiengoak bigarren eta hirugarren sektoretakoak, gehiengoak bigarren sektorekoak dira, euskara planak egiten ari diranak. Plan horreik 3 urterako izaten dira eta 3. urtean barriro plan barri bat hasi behar dabe. Gero egin beharko dana da euskara planak eta helduen euskalduntze alfabetatzea bateratu, kontuan hartu gainera euskalduntze alfabetatzean hor matrikulazio beherakada bat egondala, suertez geroago eta behar izan gitxiago dagolako euskararen ezagutza orokor bat lortzeko, hezkuntza sistematik urtetzen dabenak 16-17 urtegaz ja badaukelako gaitasun orokor bat. Orduan, euskalduntze alfabetatzeak moldatu egin beharko dau erabilera berezitara,
ikastaro mota berezitara, trinkoak egitera, beste malgutasun bategaz egitera, horrelakotara. Gero daukagu euskararen erabilera sustatzea komunikazioaren eta informazioaren teknologia berrietan. Gure eretzia da, teknologia berrietan euskerak presente izan behar dagoela. Eta gainera uste dugu interneta bera, bentaja bat izan daitekela hizkuntza gutxituentzako. Han horremengako hizkuntz komunitateak edo lotzea bermatzen deuskulako. Eta hori abantaila da azken baten euskeraren hiztun taldea edo bateratzeko. Handik kalean daukazue tokia. Gero komunikabideetan euskeraren erabilera garatzea eta bermatzea. Gure hizkuntza normalizazio bidean dagoena eta estandarizazio, modernizazio bide horretan dagoena edatzeko eta gainera kalitatezko erabilera bat zabaltzeko komunikabideak ezinbestekoak dira. Horrek dira azken baten hizkuntza manejatzen dabenak eta hizkuntza filtro moduan erabili daikienak. Orduan ezinbestekoa da komunikabideetan euskeraren erabilera bermatzea eta gainera kalitatezko euskeraren erabilera bermatzea. Zer gehiago, euskeraren estandarizazioan eta modernizazioan aurrera egitea, horrek esan nahi dau, terminologiaren inguruan jarraibideak finkatu behar dirala, terminologia lantzen aritu behar garela, eta gainera egoera berriak eta erabilera berriak terminologia behar izan barriak sortuko dabez, eta beharrezkoa da terminologia hori ondo zehaztea, toponimiaren jarraibideak finkatzea, eta hizkuntza paisaia normalizatzeko plana diseinatzea. Hizkuntza paisaia dinogunean begietatik eta belarritatik sartzen den guztia izango litzateke. Batetik rotulazioa edo, baina bestetik megafonia. Izan daiteke aireportu batera heltzen zarenean, edo izan daiteke denda batera joaten zarenean, edo Korte Ingelesak beherapenan jartzen dagoen moduan, gainontzeko rotulazioa euskeraz izatea, ambulatorio batera joaten garenean euskerazko kontuak, rotuluak eta seinaletika eta megafonia eta izatea, zure txanda da, 24. zenbakia, txarkuteria baten adibidez, horrelako kontuak. Eta gero euskeraren azpiegitura estrategikoak sendotzea. Horregaz, azpiegiturak dinogunean ez dira eraikuntza moduan edo hartu behar. Horreit dira, azken baten, euskerak dituen nazio mailako, lurralde mailako edo herri mailako azpiegiturak eta euskeraren alde lan egiten daben taldeak. Badala euskaltzaindia bera, apur bat, egoerarik bereziena edo aipatzearren, eta dala txumulusio eta dimako kultura elkartea edo. Dagoen azpiegitura hori bermatu egin behar da. Gure kasuan, jaurlaritzatik begiratuta batezbe bermatu beharko da nazio mailako edo euskeraren eremu geografiko osoan jarduten dabenak horreik baldintza duin batzutan lan egitea. Horretarako daukagun tresna da euskera biziberritzeko plan nagusia. Horren helburu nagusia da euskeraz bizi nahi dugunok bizi gaitezen, euskeraz bizi gaitezen edo bizi gaitezela bermatuko daben hizkuntza politikazko neurriak finkatzea. Hau da, bermatzea geroago eta gehiago euskeraz bizi nahi dugunok hala izango dugula egin. Eta horretarako, diseinatu zen euskera biziberritzeko plan nagusi hori plan estrategiko bat moduan, dokumentu irekia da, hau da, aholku batzordeak elikatu, ebaluatu eta hobetzen jarduten dagoena urtean, eta oinarrizko tresna bata hizkuntza politikaren ildo nagusiak definitzeko, erakunde publikoak euskeraren alde egin behar daben lana definitzeko eta gidatzeko, eta gero euskalgintzan jarduten daben talde guztien arteko alkarlana bideratzeko. 3 helburu estrategiko ditu, bata hizkuntzaren transmisioa bermatzea, 2. erabilera esparru berriak irabaztea, eta 3. euskeraren elikadura. Euskeraren transmisioa bermatzea zelan lortu daiteke? Batetik hezkuntza sistemaren bidez, bestetik euskalduntze alfabetatzearen bidez, eta bestetik familiaren bidez. Zuentzat ezagunak izango dira grafiko honek, baina aipatzeko baino ez badabe,
hemen daukaguna da, unibertsitate aurretik, Euskal Autonomia Erkidegoan, zein izan den ereduko bilakaera. A eredua berantz, eta D eta B ereduak gorantz, batez be D eredua. Hau maila guztiak orokorrean hartuta, baina lehen hezkuntza kontuan hartzen badugu, A eredua oraindino beherago joaten da, eta D eta B ereduak oraindino gorago. Eta aurre hezkuntzakoa kontuan hartzen badugu, hor ja konturatzen gara, aurre hezkuntzako 60% baino ume gehiago, D ereduan dagozala, B ereduan dagozanak dirala 30%, eta A eredua jaitsi egindala 10% batera arte. Euskalduntze alfabetatzean zeintzuk dira markatu beharreko lehentasunak edo. Jaitziera zer dela eta ikasleen jaitziera lehen aipatu izan dutzuet, eta nik emondodan errazoietariko bat, batez, bakarra emon izan dut, ez? Eta hori da, hezkuntza sistemaren eraginez 16 urtera jentea gaitasun orokor batega zeltzen dela. Hor badagoz beste arrazoi batzuk be. Bat esate baterako langabezi tasaren jaitziera. Bestetik esparru berezietarako behar izanak izatea heldu aroan dabilen jenteak. Eta beste alde batetik inmigrazioa izango da faktoretariko bat kontuan hartu beharko duguna euskalduntze alfabetatze prozesu honetan. Eta orduan, zeintzutira egin behar ditugun edo martxan jarri behar ditugun lan lerroak, bargi dagona da, egiten dela, lehentasuna eman behar jakola, efektu biderkatzailerik handiena daukan gune geografikoari. Bestetik, gizatalde eta erabilera eremutara egokitu behar dela. Eta hor esate baterako, etorkinena izango da multzo bat kontuan hartu beharko dana eta plan berezituak jarri behar izango dituguna eurentzat, momentuz ikastaro berezi bat antolatu da 60 ordukoa, etorkinentzat jarri daitezen bertako edozein biztanle egongo litzateken maila berean euskaltegi batera heltzen danean. Eta horretaz gain material bereziak ere sortu dira. Erabilera eremuak dinodanean da, behar bada, ezinezko izango da, tabernetan dagozan kamareru guztiak euskeraz hastea. Baina behar bada, posible izango dugu, zenbata, kaixo egunon, agur, zen moduz, horrelako lau bost funtzio komunikakor edo gainditzea eta behintzat hizkuntza paisaiari dagokiona bermatuta izatea. Azken baten ez dugu elkarrizketa gehiago behar jente horregaz, eta behar bada pausu bat izan daiteke sensibilizatu eta hortik aurrera bere borondatez euskera ikasten hasteko. Bestetik motivazioa eta sensibilizazioa landu behar da, zergaitik egia dalako askok urtetzen dabela hezkuntza sistematik euskera jakinda, asko dagozala oinarrizko ezagutza bat jakinda, baina horreitariko askok oraindino euskera lantzen jarraitu behar dabela. Eta horretarako motivatu edo sensibilizatu egin beharko dira. Eta bestetik teknologia barriez baliatu beharko gara euskararen irakaskuntzarako. Batez be, malgutzen da bezalako asko daukaguzan erritmoak eta azken baten jenteak izan daiken disponibilitatea euskara ikasteko. Eta trinkotasun bat be emoten dautzalako. Hizkuntzaren transmisioan jarraipena bermatuta dagozan kasuak dira guraso biak euskaldun zarrak edo elebidunak diranean, gurasotariko bata euskaldun zarra edo elebiduna danean eta bestea euskaldun barria, guraso biak elebidunak diranean, euskaldun zarri izan, naiz euskaldun barri izan, eta gurasotariko bata euskaldun zarra izan eta besteak euskararik ez dakienean. Gainontzeko kasuetan ez dago familia transmisiorik bideratuta. Izan daiteke, gero belaunaldien arteko transmisioa egotea, D eredu bat aukeratu izan dalako umearentzat edo dana dalakoa, baina ez familia transmisioa. Honi pasatengo da, zer bestela. Urrengo helburu estrategikoa izango litzateke euskararentzat erabilera esparru berriak irabaztea eta hor daukaguz administrazioa, gunerik euskaldunenak, teknologia berriak, lanmundua, aisialdia, kirola eta erlijioa. Eta hirugarrena da euskararen elikadura.
Horrek esan nahi dauana da, euskera erabiliko badugu, erabiliko dugula, azken baten errez egiten jakunean euskera erabiltzea. Eta errez egiten jaku gaitasun oso ona daukagulako, eta gainera inguruak hala hori egiteko aukera eskaintzen dauzkulako. Eta orduan, hori lortu alizateko euskera bera elikatu egin behar da. Eta elikatu dinodanean da, batetik korpus plangintza zehatz bat egitea, eta hor ikustea zer dan faltadan terminologia, zer dan faltadan toponimia, zeintzutiran behar ditugun arauak edo desarauak batzutan, zer onartu behar dan, zerrez. Beste alde batetik, prentzak, argitaletxeak, irratiak, komunikabideak eta kulturgintzak oroar euskara erabiltzea, publizitatean sartzea oso importantea da. Importantea da euskerari balio publizitario hori ikustea, ez? Jakitea, bai produktuak bideratzen da bezanak edo kanpaina publizitario handiak egiten da bezanak, euskera hor dagola eta hainbat jenteren gana heldu daitekezala hizkuntza hori erabilita. Sarritan esaten da kanpainarik onena euskararentzat izango litzatekeela, ez dakit. Rolling Stones edo Madonna edo horrelakoren bat euskaraz kantatzen hastea, eta danok hasiko litzatekezala, hori zer da, ze hizkuntzatan dabil, hau da. Azkenean deigarri egitea eta erabilgarri. Eta gero kultur emanaldiak be euskaraz egitea bultzatzea. Euskararen sustapenerako zer egiten dugu? Azpiegitura sendotu eta sentiberatu. Azpiegitura sendotzeko 3 diru laguntza deialdi ditugu. Batzuk ezagutuko dituzuez, euskalgintza moduan ezagutzen duguna, komunikabideak moduan ezagutzen duguna, eta igaz ataratako teknologia berriena. Euskalgintza delako horretan, diruz laguntzen diran proiektuak hemen dituzue, hor €1.000.000 erabiltzen dira euskararen ondarea jaso, gorde eta gizarteratzeko, materialen sorkuntzarako, aisialdian euskara erabiltzeko eta jardunalditan eta bermatzeko euskararen presentzia. Komunikabidetan €4.000.000 gora emoten dira, prentzan, bai egunerokoa, astekaria, aldizkariak eta bar, irratitan, herri telebistetan. Eta gero teknologia berrietako deialdia, barria da, igaz sortu zana, €900.000 eta hor babestu nahi dana da internet zerbitzuak eta produktuak euskeraz egitea, hizkuntzaren ingenieritza eta aisialdirako ekoizkinak. Hitzarmenak baditugu, hainbat erakunderekin, batzuk bakarrean, beste batzuk lurraldetako foru aldundiekin edo. Eta gero kontuan hartu behar da, nik uste dut importantea dela, 5 minutu geho. Kontuan hartzea, hizkuntza politikaren alorrean badagola lankidetza euskararen eremu geografiko osoan. Eta suposatzen dut hau, interesgarria izango dela zuentzat jakitea iparraldearekin igaz hasita barriro lankidetza gitxiengo bat lortu izan dela, 2003ko irailaren 3an sinatu zala Baionako protokoloa, bertako herri aginteekin, eta hori nobedadea da, orain arte iparraldeko herri aginteak ez dabelako egin horrelako hizkuntzaren aldeko politika sendorik, ez? Hau lehenengo urratz bat moduan hartu daikegu eta nik uste dut frutuak emongo ditula, ez? Batez be lankidetza alorrak zeintzuk diran ikusita. Hizkuntzaren transmisioa, sustapena, erabilera soziala sendotzea, eta hori importantea da, azken baten, iparraldean euskerak hemen baino askoz prestigio gitxiago daukalako. Hemen euskera egitea ondo ikusia dago, baina iparraldean ez hainbeste, segun eta zingunetan batez be. Eta gero badaukaguz, badauke dana dela bertako elkarteak eta aukera gure diru laguntzak guztitara aurkezteko. Gure diru laguntzak ez dira Euskal Autonomia Erkidegorako bakarrik. Dira euskararen eremu geografiko osorako. Iparralde izan, Nafarro izan, naiz Argentina izan. Eta lankidetza zertan islatu da, Euskara Kultur Erakundearekin hitzarmen bat daukagu, zehazkarekin beste lankidetza hitzarmen bat daukagu, eta esate baterako inkesta egiteko be, eurakaz lanean aritu izan gara. Nafarroarekin ze lankidetza dago, hemen herri agintekin egoan apurtu eginda, ez dago gaur egun lankidetzarik gobernu mailan, baina badaukagu FEKerekin, FEKe da Fundazio Euskara Kultura Elkargoa Fundazioa,
horrikaz lankidetza hitzarmen bat, eta gero Nafarroako ikastolen elkartearekin. Eta gero badakizue, lehen esan dodan moduan, ez? Gure deialditara Nafarroako edozein elkartea sustatu daitekela. Gaia Europakoa zanez, hause jartzea bururatu jat amaiera moduan edo ez. Europara begira zer botatzen dugu faltan, edo Europara begiratzen dugunean, hobeto zer da faltan botatzen duguna. Benetazko hizkuntza politikaren aldeko politika bat. Hau da, ez dago eremu urriko hizkuntzak babestu eta sustatzeko politika bateratua. Egiten diranak dira gauza solteak eta gainera nik esango nuke ad hoc egindakoak. Hau da, kasua sortzen danean, erantzuna emon nahian sortutakoak. Hau da, orain hizkuntza batzu sartzen dira Europar Batasunean, orduan horreintza zerbait egin behar da. Pentsatu daigun zerbait. Bestalde, hiritarren hizkuntza eskubideak bermatzea, egitasmo nagusienetan, Europako egitasmo nagusienetan hizkuntza trataera egokiago albidetzea, eta Europako eremurriko hizkuntzen aldeko egitasmoak urtean hitzeko egitarau marko baten txertatzea. Oso ondo, Lorea. Eskerrik asko, uste dugu. Gainera, honeaz bronka eukiko neban denpora zamaitu ezik eta badezpan tita. Berak esan dauana geratuten jakuna ez, jorraldi honetan, bideak urratu behar dugu zala, argi itxi dugu momentu honetan ez, Europagaz, baterakuntzan, lan egiteko bideak urratu behar dugu zala. Nono galderaren bat,